Brantzen multimedia partekatzen ikasiko dugu honakoan, gure kontuan sartu eta home orrialdean gaudela ziurtatu behar dugu. Elkarrizketak hasteko tartea aurrean izango dugu. Media partekatzeko botoia aurretik erabili dugun thoughts botoiaren azpian dago. Bertan klikatuta, bideo, audio edo argazkien estekak pegatzeko tartea dugu. Adibide honetarako YouTubeko Gabonetako bideo bat hautatu dugu. Esteka kopiatu eta pegatu besterik ez dago. Automatikoki irekiko da bideoaren esteka eta gure ideiak idazteko tartea ere. Beti bezala, elkarrizketaren izenburua bideoarena izango da defektuz aldaketarik egiten ez badugu. Kasu honetan aldaketa egingo dugu gure elkarrizketa aberasteko eta pertsonalizatuagoa izateko. Azpian, beti bezala, bideoaren inguruan komentatu nahi duguna idatziko dugu. Elkarrizketa pizteko helburua dugula kontuan izan behar dugu. Beraz, interesgarria edo gutxienez gainerako erabiltzaileek komentatzera bultzatuko dituen zerbait komentatu behar dugu. Kontuan izan behar dugu, gure elkarrizketa aberatze izan behar duela, beraz, elkarrizketa erakargarria planteatu behar dugu. Elkarrizketara gonbidatu nahi dugun pertsonen izenak gonbidapenen leioan idatzi behar ditugu. Kasu honetan Leire gonbidatuko dugu eta send botoia sakatu. Besterik gabe, ba, gure elkarrizketa prest egongo da, bideoaren esteka gertuko da eta Brantzen bertan bideoaz gozatzeko aukera dugu. Beste pertsonak elkarrizketan parte hartzeko tartea dute, eta besterik gabe, hori da.